2 eta 3. Kaixo, Mari Carmenekin gagoz, eta orain galdera batzuk egingo dizkigu. Zer aldatu da lezaman? Jente gehiago etorrala, trena etorri dela Lezamar arte, lehen ez da egon Lezamar arte, autobuse bebai, badeuz gehiago, etortzen da Lezamar arte da autobuse bebai, eta ez da izan metaldekata gehiago zarion zeiba. Eta zer izan da zure gustokoena? Trena etorri da Lezamar arte. Lehen, nolako ziren festak? Plazako, herriko plazan ititzen ziren, orkesta txiki bategaz ititzen ziren jantzak, danakan ititzen ziren. Eta gero bakoxetan, dantzariek ititzen ziren, eta ez da izan gehiago. Zakorretan asko, lehengoak asunan, zakorretan asko gehiago. Asko gustatu zaizu Lezaman bizitzea? Bai. Zergatik? Barri poliki darako. Baketzuen. Baketzuen. Jende asko bizi zen? Ez, lehen ez. Oin bai, oin deuz, bastante gehiagoz. Haine jente gehiago. Bueno, hau izan dana, eskerrik asko Mari Carmen. Vale. Hombre!